I don't want a lot for Christmas. There is just one. Kaixo familia, zer moduz? Geu primera. Badakizu ezer egin dugun Gabonak ospatzeko? Denon artean Gabonetako postal erraldoi bat osatu dugu. Gaur egiterakoan ezin hobeto pasatu dugu. Espero dugu zuei asko gustatzea. Ikusi nahi duzue? Bai ezta! Etorri gurekin eta gogoratu. Gabon zoriontsuak eta urte berria.